Ni Jon Urbieta naiz, 26 urte ditut, zumaiarra naiz, eta Jon Urbieta izena ez bai, baina nire izen artistikoa edo, DJ bezala aritzen naiz, eta DJ on da, DJ on, DJ on! Bona, ba, nahi kontzertu eta jutia pila gustatzuak. Primera fila, Gero ere bai, gustatzea pila bat zinemara joatea, oso kulturetan naiz. Zaurokoak egin, palmetak. Eta nola ez, larun bat gauetan, launekin, parranda eta festa, Paquito Txokolatero, Gutarra izatea gustatuko litzaeke, azkenien esperientzia delako, launak egitea gustuko dudalako, eta, bueno, elkar bizitza ere, ba, pentsatzen detelako aberazgarria delako. Azkenien pertsona ezberdinak. Aberazgarria, konbibentzia. Klaragut, dagutarra! Biziko aldian libratu nintzen, baina ja bigarren gontan garbia ikusten nun. Nik ere nire helburua realista naiz eta programan esan duten bezala xe, badakit nolakoa naizen, niri kosta egiten zaiz lehendabiziko egunetan jendearekin harremana izatea. Tale urdinetikan batzukin oso ondo ematen naiz. Ez ditut izenak esango, badatzpa ere. Baina bai, tale urdinean, joe bai, pare bat pertsona ikusten ditut gustokoak eta joe, ba, gutxi gara beran ere antzekoak. Posible balin bada, eta aukera balin badakat, ba, bueno, aukera hori ez litzateke gaizki ongo. Beraz, urdinia pasatzen balin badaiz, perfecto. Kaleratu balin badaiz, perfecto ez, baina horrelako da bizitza. Talde arroxean arriskon daukagun lagun batek, Urbieta jaunak DJ honek, nahi agomendu kuadrilla urdinean egon, beste kuadrillan alegia. Urbieta. Baina hori, zen, omina udizuenetik han, porque leno ez. Ez, ez. Leno ez ziaten galdetu, beraz, leno ez nun ezer esan. Ez, baina, bueno, azken finean ez nire gaitik, baizik eta taldean gaitik han. Bueno, pentsatzeetelako talde arroxan zat, ere, ba igual... Jode, baina base, azte bi txurru piezatelo, porque, vamos... Momentu bat, Jon Urbieta, jarri zutim ez? Bai. Urase, zure kamara, begiratu kamarari. Eta zesan behar. Serio demonio. Bai. Galdera da. Jon Urbieta. Ze kuadrillatan? Ja. Egoneko zenuk. segun zertago. ba, baten hau ezten. Egia esan... Berdin zait. Berdin zait, benetan, berdin zait. Erantzun horrek ez du balio. Bueno, ba, orduan bidean esan deten bezala xe urdinean. Jon Urbietak nahia gomendu kuadrilla urdinean egon, txurru, gutar burua, ez dakit den-dena ondo egiten ari otezaren edo. Bo, ni momentuz bai, ez dakit, ez nagoen espero, ba, ez dakit, hori momentuko aldaketa, ez dakit, ez dakit, fijo gura emestaldera joan. Hor, irantzu beste gutar burua da urdin den taldean, da ez dakit, bera, preste hongo zen bere taldera jutia lagatzea, ez dakit. Beitia, espero genuen? Ez, nahan espero. Eta ikusire bide un izan dago argite garbi urdinen nahi daula izan, da on du dain jau. Eta nire hori ez gazta iruditxo. Bideoan gaina, tensioa mandi dozu asuntuari esan ez. Ez que talde urdinen badaude batzuk afinitate oso hona daukatenak nerekin ez da. Ez ditut izenak esango. Orain horrek hemen platoan ez du balio. Ez du balio. Izen horiek esan egin behar dira, hombre. Ez, bueno, bai agerrekin eta bai amaiurrekin ondo, bueno, ondo eramaten naiz. Bai. Agerra maiur? Azkenean, afinitatea gatik edo, ba, itzeiten egon garenean, ba, bai, gehien bat, itzegin dugu nahiko txu, nahi dut esan. Irantzu, esai duzu, txurri berriz ere, Urbieta talde urdinera etortzeko asmotan, eta behitiak ere, behin zehoze bota omen zuen. Bai, ez dakit, zupen. Onartu nahi baino. Geho, Aitorrek esatezun ekipo hona behak intzula, baina hemen ikustea zenek nahi dun nune hon, Moni, klaro da, nahi da bainak baki aukera dago beste aldera juteko, ozak... A ver. Orain, gauzak dauden bezala xe utziko ditugu. Urbieta hasieran fitxa sartzen hasi zen edur neri. Baina horra, Diferente, venga. Baina azkenen, beste bat gustatzen ziot. Amai hurrek ez dauki, Uri, Bai. Osa, nik ikusi noan... abrazatun da musu.
oian, da nire ditzen jan flipata. Por el amor de esa mujer. Desconecting people. Somos dos hombres con un mismo destino. ¿Eh? Ikusi noa, ni nik ez noa behatu, porque esta, hori, baina, eski, ikusi noa, tipo, abrazata, musu, ¿eh? Que sí. Eta hartut eskape inoetan. Hori esan da benene, venga, a ver, nik musu eman hori hori, a ver, señeri, te justa amai hori. Ai, tomate. Venga, maio. Tomate. Urbita, orduan, Edurnerekin ez hori garbi geratu zitzaigun, edo utzi zigun Edurnek. Orain, Amaiurrengana rimatzea utzi izan da. Oantxe esan dut ordean, nahi Amaiur ondo erortze zait, Ager ere bai, musu bat eman bertzitzaion norbaiti, beraz ondo eramaten naizen norbaiti emango diot musu. Amaiurrek mutia egazu ez da, listo. Eta nik ez dakit uste jasan nula, beste erleetik, ba, pareja balin badaka ez baldin badu nahi, Edurnek esan zuen bezalaxe, nik zurekin ez dena, ez hori, listo. Hala xe. Hori da. Hala ere, hau ikusita, ze pentsatze hote du Borbon txerriak. Gaur jungo nahiz bisitan, abertzu esatu dut. Urbieta beste ate bat ere itxi zaizu orduan. Bakarra batzuk zabaldik orain diktiu, hongo dira. Eta honelakoetan, tokatzen den bezala, tirapu, bion ina, mesedez, eh? Niko teberria, begi biztan otera ukagun edo. Hala ere, zurrumurru hauek, fundamenturik badaukate, ainara. Edo zurrumurruak besterik ez dira. Zurrumurru hau dira. Ematen du gehiago era, baina ez da, ez den bestekako. Jon Urbieta, nahez, ozera, zema, ja, bi kale indiate, hirugarrenare kale. Pakete. Hirugarrenak ere kale egingo duzu edo azkenean lortuko duzu edo. Ez da, gire. Nahi bai. Bai. Harri, nahi bai. Hemen lekua badaukagu, Jonen ondoan, momentu batean bintzat eseri, bale? Eta galdera pare bat egiteko, jake reportari lanetan horren ondo aritzen den ez da, Amaiur, jarri zu erdian. Eta galdetu beha... Galdetu. Baina erditik! Zu orain aurkezea zara. Tipo Julenteie. Aina era Urbieta, ni aiatu ojundakon ze gertatu zen. Jun aurretik. Jun aurretik. Ogero. Aurretik gero ondore, venga. Ni aiatu nintzenen oso juntu zaudetan, ez da gini. Aina da itzen. Da! Zagatik ni, bueno. Ba, ez da ezer gertatu. Urbieta? Nik, zure esan izun bezala xe kamaran aurrean. Osa, ez arra itzaiten egin jan. Katanga. Ra itzaiten egin jan. Itzan musutxo ikio ondase. Kede ba? Seguro. Amaiur, zuk aurkezle bezala ze uste duzu, ze pentsatzen duzu. Hau iliatu hiela fijo. Amaiur, horrelakoetan hona izaten da galdetzea adibidez Aitor eta Enarari. Aitor, Enara, zuek bikote ofizial bezala ze pentsatzen duzu. Aditua gara gauzoetan, Enara? Itza, zuretzat? Ez dak iliatuko ziren, baino... Bidia. Igual bai, baino... Nere ustez igual... Joku pixkat emateatik programan. Baina, izan ezen ba, fijo aliatu dela, nesege, fijo aliatu dela. Enarak esan dut egin ban ator, ze uste dala estrategia bat, ja hanka bat kanpoan dakate, ja uste dute kanpoa juteko arriskoa katela, eta orduan, baina estrategia bat. Baina uste, Jon, programa honetan eska bellatorri dela, ikusi da, bikin saiatu da, uste ez zeratu. Hirugarrenak egin da, Enara, mintzat, ba, Enara... Hemen batek ezin jatorra izan. Orduan, ezin jatorra izan. Hemen ez dago maitasunik, estrategia bakarri dago hemen. Bueno, oraindik kuadrillarik gabe, edo bai, baina lehen da bizi, esan dagoa. Borgako asteburua, Urbieta, ondo joan da edo? Bueno, guna, bai, motza, baina... Motz egiten zaizu? Bai, motz egiten da. Ez da, seinale txarra, zuri ere bai? Enara? Batzuek gaua, luze xamarra egin oten zaien ere, esan digute hemen Borgako gaua. Guk ez dugu ezagutzen. Zuek barrutik, probatu eta gero.
Bueno. Ez du, gehiagin itxegin nahi. Horendik ere lotxatuta daukagu. Itxegin dezatela gainerako guztiek, irantzu. Zeiru ditu, fitxaje berria. Ona, oso, oso maja da, osea, neska ona. Ager... Oso maja. Oso maja, oso maja, bai, bai, benetan. Norbaitek baduka beste zerbait esateko, maja dela ja garbi daukagu. Ez git, a ber, gitxi itzein deo, baina itzeiten egon dan momentuen, ba, ikusi zaio irekin aitzuela. Be hori, ba, ikusten zan, ba, azkenean danak egon gara itzeiten eta kostatzen zaion sartzea. Ikusita, pentsatzez gertatuko gala aurreko denboraldian bezala. Jende berria sartuko gala, baina ez dela hain ondo integratuko. Ze ikusten dira komentarioak... Ba, nik ez dakatain argi hori, eh? Nik, momentu zola ikusten dira, ez dezute, esan inorek ez duzen, bai, oso jatorra eta, baina... beste iga, ez dezute, ez dezute, oso konbentzitu. Oso azaleko azalpenak izan dira. Bai, bai. Bueno, zuek argi daukazu, eh? Gustatzen zaizuela Ainara, baina oraindik ez dakigu ze kuadrillatan, ze taldetan izango den ez Ainara, ez da Urbieta ere. Baina, Lakorregia, Txurru komentatu du, eragina izango duen berriz ere, berriak sartu eta izendatzerako garaian. Ba, nik, bueno, Lakorregina, azkenean, hau ja bigarren edizioa da, eta hasieran nahiaran kasu, ez baza ongi sartzen, ez baza zabaltzen, zaila da mantentzia, ba, imagina hau, bi aste, hiru aste, lau aste pasata gero, ez baza zabaltzen, baina, bueno, nik uste, konfiantzasko botu bat egon bila jakola Ainara eta ikusiko dugu egun hauetan zihar ze zantzatu da. Bi lagun dauzkagu orduan. Bi gutar oraindik ere kuadrilarik gabe. Eta kuadrila arrosean utxune badago, kuadrila urdinean beste bat. Ainarak ez dauka sekreturik esan du berak nahiago duela urdinean irantzurekin. Eta Urbietak ere, bueltan-bueltan azkinen esan zuen nahiago zuela Amaiurren kuadrilan, alegia orain Amaiur dagoen kuadrilan. Arrosean, nor eseriko den non edo nola erabakiko dugun hori jatortasun testarekin. Kusi. Lehenengo aldera, zora buelta eman diezazkiozu hula jo poni. Venga. Hau, garrote. Hau, pa, alari. Hula jo, hula jo, hula jo. Urbieta, hola, ez, delikadeza, polipillo, lasai... Bale, bigarren galdera. Nork idatzen zuen Bilbao, New York, Bilbao, liburua. Bueno, pista bat, neure herrikure, ondarrutarra da. Bueno, bigarren pista bat, bere izena kasazten da. Kirmen Uribe. Bai! Bai! Urrego galdera, abestu eta antzatu nahi duzuna bestia. Xalala, rikirrin, bakoitzak bere ekipuak, bueno, bakoitzak aukera aukera duzen egon, da... Vale, perfecto. Vale. Vale. Bueno, ba, gure taldiak, bueno, indugu berba, hain dalaz. Prinzipioz, igantzen guadrian egon nahi nuen, baina azkenean txurren guadrian nago, eta pozpozik, jatorra naiz, eta pozpozik. Bueno, nire taldean dago, baina nik uste hasieratik jasen dago, igual talde urdinera jutia nahi zabara, ez dakitzea ba. Igual eneko dauelako ez dakitze ba. Guk Urbieta aukera dugu. Uste, eta bihotzotek? Bai, bai. Bihotzotek eta guzti. Bueno, arritxuta gehiatu nahi pixka bat, baina... Aposta nahi. Apa, Ainara! Apa, Ainara! Gauza konela orduan. Urbieta, kuadrilla urdinera, eta Ainara, kuadrilla arroxera. Eseri zuen lekuetan, favorez. Garbi dagoena da, estrategia handiegirik ez duzuela, pentsatu ze justu nahi etzen duten lekuan. Tokatu zarete biok, Urbieta. Bai. Bueno, zuzago jat ba. Zait, arroxean esan nuen nula, baina... Tale bat esan behar nula, go, benetan, eta Julen. Benetan, berdin zait, talde baten edo beste. Bai, igual igual dizu. Dara jatorra dira, dara jatorra dira. Bueno, txon, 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 eskene. Baina, baina horretu. Urbietaren da, nahiko delikatu adaz, kuadrilla arrosen egon da, lehen da bizi esan zuen,
akaso gustorago legokela beste kuadrilla urdinean. Eta kuadrillari gabe geratutakoan esan zuen ezetz, berriz ere igual arroxean nahiago. Eta horrek berriz ere urdinean dago. Amaiur! Amaiur! Horrek eragin haute dago hori eta? Hombre. Ezer, amaiurrek. Bai. Bai, badauka pixkat. Bai, noski, azkenean ordea, baina konfiantzako pertsona bat dalako, eh? Ba, eta beti ere, ba, bueno, gustora bot, osea, konfiantza otratu gehiago dakasun pertsonekin, bestekin baino. Boa, amaiur? Zer zan horzupa? Ez dakit, zer bai? Da, igual ja, kuadrilla honetan etzina nahin guztoa ez dara, ez? Nola? Igual ja, kuadrilla arrosean etzina lain guztoa ez dara, ez? Ez da gustora, edo ez, nahi, esan, denbora gehiago pasazkeo beraiekin, igual gustora gongo nintzen. Zakit. Demoraren arabera. Bai. Ainara, zutalde arroxean, erori zara. Bai. Aste burua, bere ekin pasa duzu. Bai. Ta? Primeran. Primeran? Bai. Txurru? Txurruk esan du, kontuz iritsi berriekin, ez zote diren behar bezala edo behar bezain azkar integratuko taldean, ja. Eta... Hori bai, baina bueno. Julen? Ni konen arira esan barra duket, Ainara gomendio bat, zu dauzkezula doble lan. Hau egia pinein inda daudela eta askoz kuertego sartu dazula ne ustez. Eta adibide bezala jartzeko Aitzol. Aitzol gure edizion sartu zen oso fuerte, integratu zen pasada bat izan zen, da ne ustez zure partetik geixo jarri beharko zenukela. Gomendio bezala, esate izut. Bai, baina gomendio bezala, berai eta bai... Bai, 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 Horregatik. Ez basa saltzen topera, eta ja. Eta aparte, suertia gara, porque guazte buru bat, egon gara, imaginatu. Oida, emendik aurrak ere usta zaila ego izango, la zuen arte ere bai. Julen beba izan sartu za. Hori da. Eta haitzo finalea jauzan, haitzo finalea jauzan. Hori, hori. Bueno, eman diez ari egun orduan, denbora pixka bat, neska honi, Ainarari. Urbietaren DJ honen play zerrenda horri. Urbieta erdira, mesedez. Igo podium gainera. Eta animatu egingo gara, Urbieta? Bai, bai, venga, animatu. Zure play zerren hortatik, abesti zerren hortatik, amarkantu ez, baina hiru aukeratu ditugu ya. Bai. Eta zuri tokatzen zaizu, hiru horiek abestea. Bale. Ez da? Nik esan berra dakat, letrakin oso eskaxa nahi zela. Bueno, zerbait etorriko zaizu, ez da? Zure bizitzako kantuak baldima dira? Bai, nire bizitzako kantua dira, baina entzuteko ez abesteko. Zure hiru abestirik kutxunenak. Bale. Lehen da bizikoa zein da? Hasta aquí, se ve que aukera balima dituzuen, izan da, gizena. Baina, segu bat aki guzien den zure lehen da biziko. Lehen da bizikoa? Bizbal. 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 Bizbal izangoa. Tirapu! Epa. Ave Maria, cuando serás mía, si me quisieras, todo te daría. Ave Maria, cuando serás mía, al mismo cielo yo te llevaría. Urrengoa, tirapu, segi beste bat, beste bat. Hau, Urbietaren bigarren abestia. Bien maila zu berriro ongi etorria. Zuzanire bozkuzien iturria. Bien maila zu berriro ongi etorria. Gelitzen gora goretan. Ez nebeltzaren gogoak izeneko abestia. Eta irugarren bat ere balima daukagu, tirapu, irugarrena. Urbietak bai, urbietak badakitzen den. Hau da entzuteko goio, ezken nik honen letra... Pereza. Leiba ez hau da Pereza. Lady Madrid. Lady Madrid. Perezaren Lady Madrid. Ezke ez dakit letra, honen letra ez dakit. Estribilloa igual, akaso, baina hau... Nanarino de fortuna 1966 Ez dakit. Malaga hasta la Coruña. Bale, bale, txalo bero bat! Urbieta jondo dintzat, txalo, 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 ondo jota! Listo! Txon, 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 txon! Juntatu litezke, zure bizitzako amarra beste egin artean, juntatu litezke play zerrenda batean, Pereza, Esnebeltza,
Michael Bublé. Michael Bublé. Backstreet Boys. Backstreet Boys. Vendetta. Kentzazpi. Ez dakat ez da nik buruan, zer garbi. Guztezu, soy una caja de sorpresos. Denetari dago. Denetaik. Zure bizitzen bezala. Bueno, agariz ere Bisbal, tira puiak jarrita dugan. ¡Ánimo! Ave María, cuando serás mía. Si me quisieras, yo te llevaría. Ave María, cuando serás mía. Al mismo cielo, yo te llevaría. ¡Es que ricas, Corbieta! Eta esan dago, bere play zerrenda oso osorik Gazteako web atarian. Erabaki gogorrak hartzeko momentua, iritsi da Laurok erdira, mesedez. Zuetako bik gogoratu gaur, saioa utzi beharko duela. Zuetako bi gaur etxera joango dira. Eta bat, oraintxe bertan. Ainara, Amaiur, Maider, edota Urbieta. Amaia Tanakor. Zingungo dan lehen da bizikoa. Urbieta. Urbieta. Zalantzai gabe. Ni guztu baietz. Bai egerabaki berba dute, bai. Zuen apustuak, Olatz eta Ainara. Nik dudakat, Urbieta edo... Duda nozkazua. Bai. Bueno, argitu ditzagun. Talde arroxa, hartu arbelak. Talde urdina, zuek ere bai. Hartu denak arbelak eta idatzi... kaleratu nahi duzuen gutar horren izena. Kuadrilan ikusten ez duzuen horren izena legia. Nor kaleratuko zen ugete zuek? Ainara, Amaiur, Maider edo Urbieta. Izen bat idatzi. Eta ea, zer gertatzen den? Zurekin hasiko naiz, beitia. Zuk ez duzu kuadrelan ikusten. Bueno, ontzugun hor jokun esan eban, berai bezan etzan, Urbieta. Porque ez dut ikusten guztua bez, da neupe ez dut ikusten guztua inoaz. O momentu. Baina, bueno, hemen oportunidad asko ikizta, así que... Beste taldeko jatorrena, Ager. Zuk ez duzu kuadrelan ikusten. Urbieta. Ditik bi momentuz. Leku zure txanda. Zuk ez duzu kuadrelan ikusten. Relazio gutxin eukietena. Ainara. Ainara darentzat lehen dabizikoa. Leire. Zuk ez duzu kuadrelan ikusten. Urbieta. Urbieta. Hiru momentu zorduen Urbietak eta bakarra Ainarak. Edurne, zure txan. Zuk, Edurne, ez duzu kuadrilean ikusten. Urbieta. Urbieta. Eneko. Zuk ez duzu kuadrilean ikusten. Urbieta. Aitor! Bai. Bueno, gutar buru bezala nahizan ere taldeko izan, bestekin eustez relazio goi izan etela eta bestekin justu izan behar bidarra daketela usten eustez, eta... Zuk ez duzu kuadrilean ikusten, Ainara. Ainara. Ainarak digarrena badauka orduan. Bukatzeko irantzu. Zuk ez duzu kuadrilean ikusten. Urbieta. Orduan, eta beraz, kontaketa eginda, Urbieta, hemen txegukatu da zure ibilbidea. Ez dakit lehen dabiztikoan espero zenuen? Oain, bai. Ez, bueno, gaina aprotxatu nahi ezateko, bueno, pasan hastian esan nuen, eta nizatu nintzen honea probatzeko esperientzi berri bat. Lehen dabiztikoa azte bukara pasetago, bueno, bizitakoa bizita, ba, kusi nuen, ba, bueno, nintzalai asko disfrutatzen. Eta bigarrengo azte burua hartu nuen pisa bezala, ba, bueno, a ber, bigarren aukera bat bezala, ikusteko, a ber, ba, a ber, aldatzen nuen nire egoera edo, baina berdinen jarraitu ez. Gero gainea ere, nik bigarrengo azte burua ja bizitzen nahi nintzala, hori garbi nakala, nire nahi zaiatu, asko segeio, ba, bueno, beitia gatzu esan zuen bezala xe, itxi naiz, nire kupulan edo. Eta, bueno, orduan, bai, garbi ikusten nuen, eta nik barrutikan,
goguan akan programak inabaitzeko, así que... Placer bat izan da, zeuekin egotia. Placer bat izan da, bueno, hau jazta pelotegoa, baizik eta respetua. Hemen lan iten duten guztiakin lan itia. Placer bat izan da, sare sozialetan eta telebistaren bestaldean dauden guztiekin, bueno, ba, egunero idazten dute, egunero, eta nik uste denei gainera, eta hori ere, benetan, oso aberazgarria, jarraitu idazten, jarraitu guta gutarrak ikusten, eta jarraitu telebista ikusten, eta sinistu programa honetan. Bueno. Haupa, gora, gu, eta gutarrak, jeba! Platoa utzi dara daukazu Urbieta, baina gogoratu, bai. Gutar kaleratua izan da orain, bai. Boto beltza, ematea, idaztea, tokatuko zaizula. Agur eta eskerrik asko, Jon Urbieta, plazerra izan da. Vale. Segi ondo eta beste bat zelatzea. Venga, adiós. Suerte. Boto beltza, emango du. Boto beltza utziko du. Urbietak orain. Boto beltza. Boto beltza. Gaur ez. Nork emandako boto beltza? Urbieta. Urbieta jaunak emandako boto beltza. Aste hontan, askotan atera da. Baina, iritsi zaigu momentua, Urbietak bere boto beltza hortan noren izena idatzi duen deskubritzen. Bai? Olai Arrueda, mesedez. Hori da. Txantzatzan. Eskerrik asko. Zeote dago hemen barruan, eskerrik asko, Olaia. Bueno. Hementxe, Urbietaren boto beltza. Urbietara behire, kontuz. Sei letraz osatutako izena. Ainararen kasuan, Ainara balitzalegia, elitzateke zer gertatuko, ze Ainara ja arriskoan dago. Amaiurrekin, berdin. Edurne, jatorrena da, beraz, babestuta dago. Beitia, tokatuko balitz hori bai, Beitia arriskuan zuzenean. Hombre, gauza bat esan biharra da, nire izena bala hor, barrun, ostea be, bera konturatu haik, kontra esan aukirau. Porque nire galde, beran galderi izan zen. Beitia botako zendun kalea, eta erantzun izan zen, ez. Ez. Eta hor bara, Beitia ostea be kontra esan, ikusteko zeuek, ba, zelako pertson izan. Baina, hemen... Eber, ez, na esaten, hori bara, hola txintla. Hemen, Beitia jarriko balu, Beitia zu zuzenean eserleku gorrian arriskuan. Ez du nire izena jarriko, Edurne. Zabe... Ikus dezagun, ireki dezagun, zabaldu dezagun Urbietaren boto beltza. Eta Urbietak, saio hau txitakoan, izen hause idatzi zuen. Edurne. Edurne zergatik, galdetuko duzu egual. Ba, Urbietak, azalpena. Nik Edurne izanatu dut, ze, bueno, azkenean nahi naiz ikusten, beste taldetik ikusita, ba, ikusten nahi naiz, ba, bueno, taldeian asko ez dula aportatzen, ez dula asko hitz egiten, eta pixka zorgin arpeia, eta nahiz asko fio bihataz.